Niri bizikletak balio dit gauza asko egiteko, oso desberdinak balio dit kirol bezala, irteerak egiteko, eskursio bezala ere bai, hirian ibiltzeko ere, garraio bezala, eta lanerako lehengai bezala. Dauzka erabilera pila bat. Gure etxean beti egon da zaletasuna, 7-8 urtekin behin atean jo zuten eta amak esan zidan. Irekizuk, bazekin sartzen, ez? Aita bizikletarekin, bizikleta txiki horietako batekin, umeak ja ziklista bezala ibiltzeko. Eta bizitzan oso poz gutxi gogoratzen ditut hain sakonak, ez? Ostras! Kompetizioari buruz idatzi ditut Turrari buruzko liburua, Beruna Patrikan, eta Giroari buruzkoa da, Como ganar el Giro bebiendo sangre de buey. Baina gero badira beste batzuk, Pirenaika da, bizikletaz egin nuen bidai bat, Pirineotan, baina gero hainbat gai jorratzen ditut ez direnak gai ziklistak, ez? Pirinotako bizitzari buruzko gaiak dira. Hau da, bizikleta da, mugitzeko modua eta liburu bat arilkatzeko baliabide narratiboa. Azkenekoan, Vuelta al País del Canon ere bizikletaz egin nuen bidaia. Eta gero hortik aparte, edozein gai idazten ari naizela ere, niretzat oso beharrezkoa da, astean 2-3, ja burua kargatuta daukadanean, ordenagailu aurrean, buelta bat eman, naiz eta laburra izan. Eta nik benetan esaten dut, bizikleta egiten dituen irtera horiek gabe, ezingo nukela idatzi. Malabroka, hau da, Italiako txirrindulari bat, Giroari buruz idatzi nuen liburuan, pertsonaia nagusietako bat hau da, beti azkeneko gelditzen zena, edo azkeneko gelditzen saiatzen zena. Giroak ezarri zuen sailkapen hau, azkeneko sailkatuari maila beltz bat, maila nera, maila beltza. Móstolezen, Madrilen, buruen dago Delirio, badago irakurle talde oso berezi bat, oparitu zidan kamiseta hau eta harro eramaten dut orain. Nik askotan behar izan ditut baliabide dokumentalak idazteko, ez? Eta ez da erraixa izaten batzutan txirrindularitzan inguruko liburuak topatzea. Eta holako baliabideak izatea, edozein irakurlerentzat, bai zaletasun bezala ondo pasatzeko edo dokumentazio bezala nik ere behar izaten dut. Begira, Tu una bici y la carretera deitzen da. Komiki bat da, Astiberrik atera duena, eta niri asko gustatu zitzaidan, oso gertutik sentitu nuen liburua. Personaje maitagarria da gainera, eta hau gomendatzen dut.